Kaixo neskamutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur gure barrura begiratuko dugu. Eta ez da metafora bat. Ba aldakizu zenbat hezur ditugun, zenbat organo, zein den organorik handiena? Hemen erantzuna aurkituko duzu. Gure gorputza makina perfektua da. Guztira 206 hezur ditugu gure gorputz osoan. Eta dakizu zein den hezur handiena? Ba, hementxe, hankan daukagu eta da femurra. Eta txikiena, dakizu zein den? Bada, estrigua, belarriaren barruan daukaguna. Eta organorik handiena, zein izan daiteke? Birikak, bihotza, gibela, ez da. Gure organorik handiena da larru azala. Hau jakitea oso ondo dago, baina gero eta hobeto ulertu gure gorputza, orduan eta hobeto zainduko dugu. Horretarako zenbait gomendio ikusiko ditugu gure osasuna eta gure gorputza hobetzeko. Lehenik eta behin ikasi behar dugu arnaz egiten. Horretarako gomendatzen dut liburu hau, Respira. Gero atsedena ezinbestekoa da. Gutxi gorabehera, 7 ordu, 8, 9 ordu, egunero lo egin behar dugu. Gero daukagu nutrizioa oso garrantzitsua. Barazkiak, frutak, haragia, arrainak, arrautzak, gutxi gorabehera guztiok dakigu zer den elikadura osasungarria izatea. Eta jarraitu behar dugu. Eta azkenik, kirola. Futbola, padel, surf, gimnasioa, gehien gustatzen zaizun kirolak praktikatu. Zure gorputza zaintzen baduzu, zure gorputzak zu zainduko zaitu. Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Besarkada bat eta laster arte!